Arrituta nago Donibane Garazin zenbat pertsonek daramaten txapela jantzita. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, bat ikusten ditut hemendik. Zer gertatzen da herri honetan txapelekin? Ohikoa al da txapela eramatea Donibane Garazin? Gaur behintzat niri ederki etorriko litzaidake egiten duen eguraldiarekin. Txapela. Ara, gizon bat, oazen galdetzea. Kaixo, egun hon? Agur. Nola zira? Ongi, eta zu? Ongi, untxa, untxa. Untxa, eh? Untxa. Oh. Ni Mikel, zure izena? Pedro. Pierre. Eskoraz, Pierre. Pierre, urte zotako, Pierre. Begira, Garazin nabil pixka bat herria ezagutzen, eta ba. Ikusi dut gizon asko txapelarekin. Ba. Zuk ere txapela dara mazo. Beti. Beti? Beti dani. Zergatik, Pierre, zuizo. Txapelari nola deitzen diozu hemen, Pierre? Boneta. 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 Eta guai, edo naiz, erostera baten, zeren eta joan den egunean, zubian bahaztunez eta aixiak eman ureat. Abai! Bai! Beste bat. Ai ba, beste berri erostela. Berri erostela. Ba, hementxe bada, mahasina txiki bat eta... Ba, lagunduko dizut, boneta erostela. Bai? Ba, hain oski. Are, guazen. Plazar bat, guazen. Guazen. Ola, ez autuko duziek, kabiere. Ba, hain oski. Bueno. Ederki, Pierre. Pierre, zen ba boneta dazkazu? Biga. Guai, erosiko duana, igandetako. Ah, igandetako. Oizu, meza ebiteko eta. Ah, meza joateko, txukun, elegante. Oida, boneta berri. Bestia egon guzitakoa, laneko. Laneko. Hementxe, hementxe dago, hementxe dago. Mira, hortxe. Hortxe da. Bonetekia. Bai, hemen erosten dituzu. Beti, beti. Kalitatezkoak. Kalitatezkoak. Koño. Egunon. Egunon. Nola ziraza. Eta zutie. Untza, untza. Untza, untza. Kaixo, egunon, ni Mikel. Agur. Posten naiz, untxa zira? Bai. Posen ba, Pierrekin boneta berria horreztela. Izaria behar du hartu? Bai, buruaren tamaina neurtuko dizu. A ber, hau ba, hori, buru hori neurri hartzen nahi da. Poliki, poliki. Berogeita malau. Berogeita malau? Berogeita malau? Neurtuko diazun niri, a ber, ze tamaina daukaren. Bai, Bruta zazpi. Bruta, ni aldi xamarra, ezta? Aldi goa. Bilo gio. Bilo gio. Ja, untra izain denez. Tamaina ondo, eh? Azta gaizki, ez dakit. Mira jan, pie. Bai. Ezkia eta ondi iria. Bai, kontu ze, ondi xamarra bani ma, gero aizeak. Ba, aizeak besteare emein da. Entregatuko dira besteat. Lazer bau, ke? Zuk? Bai, hause, a ber. Hau txikia nahi izai sartzen, eh? Zuetako txikia? Txikia, bai txipia. Alta, etzoi duri burua handi hau zula. Lokarri batek, nintzarri behar, a ber. Hau, hau. Hori bai, tamainako hau. Hau, hene neurrikoa. Zure neurrikoa, bai. Neretzako, a ber, bai, neretzako zen. Zuetako berda, handi xaua. Zuetako, vamos. Ze tamaina da, berroita eme? Zortzi. Bai, hau beto sartzen zai, bai. Hau ere kostata, baina, bueno. Bai, pixkatu ez du xamarra, aizeak ez dite mango, baina... Atxe, txapel bilduma. Hau, niano difizi logo hau gau. Enio, hitio pertsatzen dut, oa? Bai, hau bai, hau ongi xamarra. Hori, ongi ez du. Bai, hau ongi. Nola jartzen da txapela? Batu zartzen dute hola, beste atzuk hola, beste atzuk hola. Nik nahi otzarri. Zuk nola ematen dezu, Pier? Hola xe, gainean jarrita, asko sartu gabe. Pierrek estiloa markatzen du Garazin. Hala. Gio. Mira, pixka tegin dio gaineo lakiak, pixka bat. Gio, ba, gizu, kexu nizela egizartzen dut behero. Abai! Zer gaten dien? Kusteko, jende, kusten zaten, nizela kontent. Ah! Abartuko, ba. Hori, hauke ondo aukeratuta, ez da? Bien, Pier. Elegantea eta kalitate honezkoa. Kalitatea, hemen, kalitatea. Kalitatea hona esan dit, Pierrek, ez da? Jarriko dugu boneta, eta agurtuko dugu, boneta jantzita. Bueno, ba, hemen txe, boneta jarri. Ez, hau, ondi idia. Hau, ondia, bai, hau, guen, nahaztu ingia. Nogarra. Bai. Zingantaka. Bai, ahi bat, guen, hau, nahaztu. Ez hau, ez da, ez da? Hau da. Nun ez harri duzu, hori? Ez, igual azpikoa da. Hau. Hau, botik izote da. Ez, hori, ez du, hori, ondi idia, hau. Ba, ondia, hau, ondia da, bale, bale. Inguria. Bai, bai, hau, zabala. Hau, berdinadu, bale. Ah, bale, bale. Ongi, inguria, ongi. Ah, bai.
Bueno. Edo, la, la. Oso, ¿qué? Oso, ¿qué? Primeran. Hemen, bonete dunak. Arrunte eskualduna. Arrunte eskualduna, Pierre, bai. Plazerra ezagutzea. Nik ere. Ta, esker mila, zurire bai. Plazer bat. Boneta buruan. Ibili eta, boneta burian, bai. Burian. Eskualduna bezala. Holi zera. Eta ibili munduan. Munduan ere, beldurri gabe. Beldurri gabe, bai, bai.